Valentia sinplea da andren gaitzerraitea. Bat gaitzerra nahi badu oro bardin sartzea. Isiladi nahi nuke halako den guzia. Damu gaitzik emazteak ari eman ditia. Emazterik ez den lekuian ez dakusat plazerik. Ez gizona ez etxia behin ere sahurik. Etxian den gauza oro gaizki erreglaturik. Parabizuia nahienuke emazterik ez balitz. Munduian ez da gauzarik hain ederez plazentik. Nola emaztia gizonaren petik buluzkorririk. Besobiak zabaldurik dago errendaturik. Gizon horrek dagiela hartzaz nahi duienik. Jo badezadar doaz ere gorputzaren erditik. Ainguriak bano hoboro ez larrak egaizkirik. Banabardoa ematurik zauri ere sendoturik. Bere grazia zetzarte into elgarrek ibaketurik. Nor da gizon modorroa harraza zorit ez dena. Eta gero halakoa gaitzerraiten duiena. Ez da gizon naturazko hala egiten duiena. Zeren ez do ezagutzen hala zongi egina.